Aiako Harrian, Naturparkearen magalean, Gipuzkoan, Arditurriko meategiak aurkitzen dira. 2000 urte ustiatuak izan dira, zilarra, burdina eta bestelako mineralak lortzeko. Ustiapen antolatuaren lehen aztarnak Erromako inperioaren garaikoak dira. Egun nahi duenak bizitatu ditzake, horretarako Oiartzungo udalak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak interpretazio zentro bat eraiki baitute, eta bizitak iratuak antolatzen baitituzte. Jon Estomba espeleologoak meategiak erakutsi zizkigun. Bisita arkeologiko ingo du. Goiko bisita estandarra da eta goiko bisita arkeologikoa. Arkeolaneko arkeologoak hor daude lanean eta beraien lana ikusiko dugu. Ni Felix Ugarte elkarteko naiz, baina arkeolaneko arkeologoak ikusiko dugu horrean. Edozen etorri daiteke 5 urtetatik aurrea 85 urtera arte. Baina gomendatzen da galterdik ekartzea, porque jende asko txankletakin azaltzea eta txankletakin botak katuzkak jartzeko eski. Baina gazkua, argia eta katuzkak guk jartzen ditugu, galterdiak ez. Gu orantxe hemen gaude, parketxia. Eta bisita normala goiko galeria hau da. Bisita arkeologikoa goiko galeria hau, hemendik lakuta juten da, eta berriro hemen azpien gelitzen gehiago da. Gauden lekutan, baino 12 metro berago. Aiako Herria, orain dela 300 milioi urte urazpien zeon. Eta urazpitik atera zanean, prozesu horretan, mineral pila bat itxi zaizkion. Erromatarrak bere galeriak oso txikiak ziren, gutxi gora bera metro bateko zabalera eta metro 80ko altura. Eta minerala atera nahi zutenean, hogera txiki bat egiten zuten, eta hogera txiki horrek egiten zuena zen harria bigundu. Harria biguntzen zanean, pikoarekin pikatu eta materiala atatzen zuten. Barren nuen markak. 19 mendetik aurrea, 19 mendetik aurrea, dinamita eta polbora erabiltzen hasi zenean, zulok barrenokin egiten zituzten. Diala burnizko makil luze batzuk. Horiekin zuloa egin, gero barruan esplosiboa sartu eta lertu. Arkeologoek nola egiten duten lan ikusteko aukera izan genuen. Aukriba bada, urarekin, garbitu egiten dute, eta azaltzen dira olako gauzak. Azaltzen dira zeramika puzketak, azaltzen dira ezurrak, azaltzen dira aziak, denetak ikusten. Hau, luzerna, ez zaila. Hemen barruan olioa zartzen zuten, hemen metxa jarri, eta honekin ibiltzen ziren. Mea zulotan, albotan, metro batetako altura nola, zulotxo batzuk egiten zituzten, hortxe ipintzen zituzten, eta orduan galeria iluminatu egiten zuten. Zuten briatzen duna? Bai. Hau da erromatarra bilatzen zutena, hemen dikan zilarra ateratzen zuten beraiek. Harri hau gehiena beruna da, baina zati handi batian zilarra da. Eta hemen edia lanian. Ikusten galeria hau? Hor putzu dagona hau eta hola forma politxea dakana. Hau erromatar galeri bada. Iritsi garenean, gane aztalia zeon, hau bezala. Baina egin dute pixkanaka lurratea. Hoia erromatar lurra da. Aretaren izergia. Bizita arkeologikoak 2 orduko iraupena du. 2 ordu horietan denboran barrena 2000 urtez bidaiatzeko parada izan genuen. Nekez ahaztuko dugun bidaia.